Entzi Zubiri etorriko zaigu, bai? Entzi Zubiri euskera irakaslea eta ikertzailea, eta baian bai fundazioaren sortzailea. Eta berak apurbete azalduko digu eurek ze proposatzen duten, zer egin duten orain arte, ze asmo daukaten, eta, bueno, nahi dozunean, Entzi? Entzuten da? Bai. Hori, entzuten da. Gehienok entzuten duzue? Bai. Bueno, laburra izaten saiatuko naz, lortzen dudan. Bueno, placer bat izan da UEU gonbidatu izana, UEU zalea garelako, eta aukera eman didalako hemen Igorrek, Manok, Aitorrek eta Itziberrek egin duten aurkezpena superinteresgarriak entzuteko. Osea, ez dakit ekarpenen bat egingo dizuetan, espero dut baietz, eta kontatu dizuegu gure esperientzia. Hasi aurretik komentatzia, bai fundazio badela, lehenengo helburua eta hortik sortu zen proiektua Didaktiker 1980an eta gero 2007an fundazioa, euskara eta euskal kultura suspertzeko, interseksionalitatea ez neukan idearik bez, bai? Eta berez bai, baina ez izen horrekin. Orduan, zapalkuntza horri aurre egiteko, pentsatu genuen informatikak eta teknologiak eskain zezaketela ekarpen oso interesgarria. Eta hortik abiatu ginen, 91an ikastxipekin eta bar. Hizkuntzaz aparte, euskararen munduaz aparte, bigarren helburua fundazioarena da hezkuntza arlora sistema adimendunak eta teknologiak ekarpenak egitea. Orain arte oso gutxi oso gutxi landu delako, oso gutxi inbertitu izan delako. Eta hor dauzkagu hizkuntza minorizatuak eta behar bereziak dituzten pertsonak. Eta hirugarrena da, jakinda gizarte zapaltzaile eta injusto batean bizi garela, hirugarren mundua garapen bidean dauden herriekiko elkartasun hori saiatzea proiektuak egiten halako jendea laguntzeko. Orduan, bigarren puntuan sartzen da, eta hortan ari gara azken urteotan, behar bereziak dituzten pertsonentzako egokitzapenak eta horretaz jardungo dut. Bueno, DDK System azaldu behar dut, da gure teknologia, irakasle virtual bat simulatzen du, horretan gabiltza hainbat urtetan. Hori ulertu gabe, ez delako ondo ulertzen nola egokitu gaitezkeen behar bereziak dituzten pertsonentzako. Ze hemen agertu da oso garbi, halako desgaitasunak dituzten pertsonek, prozesatzeko abiadura motelago daukatela, motelago direla irakurtzen, informazioa jasotzen eta bar. Eta gure sistemak guk diseinatu genuen ikasle guztiok ez daukagulako gaitasunik jasotzen dugun guztia prozesatzeko. Ikasle asko hasten dira gauza jasotzen eta jausten zaizkie lurrera. Ez dira jasotzen duten informazioa egituratzeko gai. Eta orduan porrot egiten dute. Eta zoritxarrez, erdia baino desente gehiago gara ikasle honak ez gara. Orduan, azalduko dizuet oso labur, DDK System, oroimen trebatzaile bada, neurolinguistikak oso garbi erakusten du hizkuntza dela oroimen kontu bat, oroimen prozedimentala eraman behar dira gauzak, gero, jariotasunez, bapatezkotasunez jardun ahal izateko, eta gure sistemak egiten duena da Spaced Learning edo halako kontuak landu, eta orduan oroimena epe labur, ertain eta luzera, asimilatzeko abiadura, arazoak antzeman ikasprozesuan zehar, eta zailtasunak antzeman. Eta hori egiten du lehenengo diagnostiko bat irakasle batek egingo genuken bezala. Talde berri batekin edo pertsona batekin diagnostikatu zer daki, ze arazo dauzkan, zer errestasun eta hortara moldatzen saiatu. Bigarren puntua litzateko,
alderantziz egin du. Estrategien diseinu. Irakasle batek guk helduentzako diseinatu genuen. Bai, eta jende helduak dauka denbora gitxi eta askotan oso nekatuta hasten da ikasten egun osoan lan eginta gero. Eta orduan zer noiz eta nola ikasi funtsezkoa da, ez dut grafikori jarri eta ez ezer, porque bakarrik da ulertzea ze ezaugarri dauzkan sistemak eta nola lagundu dezaken jendia, aurkezpen tartekatua, epe luzerako oroimena guzti hori lantzen du, eta gero ikas prozesu homogeneoa lortzera bideratu ditu gure aleginek. Gure diagnostikoa, AEKan eta IKan zan, ikas porrotaren jatorria batez ere zala jendeak ez zuela oinarririk lortzen. Abian oraindik ez izatea gai, esateko bihar joango naiz edo ez dakit etorriko naizen, gutxieneko jariotasun batez adierazten du arazo bat dagoela. Eta orduan, guk berezko ikas prozesua zaintzen dugu, behartzen dugu ikaslea hortik juten, aurrezagutzatik identifikazioa eta sorketara, eta gero material berri eta zarraren arteko erlazioa berak, sistemak berak kontuan hartzen du, material berria sartu behar du ikasleaz aspertzeko, baina gauzak finkatu behar ditu. Eta hor dauzkagu, urrats bakoitzean, baso komunikanteak bezala 3 azpiziklo lehenengoa gainditu arte, halako mekanismo diseinatu ditugu sistema dimendunean, gero eduki bakoitzaren asimilazioa ikus dezakegu, tutoretzetan guzti hori lantzen dugu, eta oroimenaren funtzionamendua kontuan hartzen dugu. Oroimen trebatzaile bada, eta oroimenean gauzak sartzen ez baditugu ez dago modurik. Man bezakezu, klik, bai. Orain, naiz beste lekura. Eta azkenik egokitzeko gaitasun eduki behar du sistemak. Eta da, exigentzia maila egokitu, ikasle bakoitzak ezaugarri batzu dauzka eta modu desberdinez egokitu behar du. Iraupena beraz, ikaslearen araberakoa da. Guk dauzkagu ikasle batzuk euskeraz oso onak direnak 25 urratsetan, ordutan egiten dutela urrats bat, 30 dauzkagu ze bateraino. Eta beste batzuek behar dituzte 120 edo 180. Baina ikasle horiek, azken horiek, ez lukete sekula lortuko urratsa besteekin amaitzea. Eta horiek dira, hor gelditzen direnak, ja azaroan dakigunak ez direla otsailera, taldea berregiten direnera, denbora galtzen ari dela. Eta gero, agente dinamaizatzaile bat daukagu, guk hemisferioen arteko lotura mantentzen saiatzen gara, joku batetik bestera, denbora luzea badama ikasten eta bar, eta azkenik Spanglish eta Euskainol saiesteko bere alako zuzenketa dauk. Eredu okerrak finkatzen ez da posible ordenagailu horrean, gero mitza saioetan baina egin. Eta hau zabaldu nahi baduzu informazioa daukazu ezeo zer zeria. A ber, pasatu mesedez. Orduan, sartuko naiz, desgaitasuna duten pertsonentzako egokitzapenak egin ditugunak. Eskerrik asko, gero, kafe batera gogidatuko zaitut. Ikasle seniorrak. Hau aspaldi ez genuen garapen berezirik egin. Jende, nire adinetik gorako jendiak daukagu problema bat. Asimilatzeko abiadura moteltzen dela. Beraz, gure lankide batek, Gasteizkoak egin zuen halako Nottinghameko unibertsitateko final paper bat, eta hartu genituen 50 ikasle gazteak, 50 urte baino gaztiagoak, eta 65 urtetik gorako beste 50. Egin genuen zera bat, aztertu genituen zera guztiak, berak tesirako egin zuen, eta amaieran daukazuen bibliografian interesa badeko zue, pues irakur dezakezu ez, osea, idatzi genuen artikuloa super luzeaz, 3 zatitu genuen, eta ere infumablia da. Espero bezala, prozesatzeko abiadura moteltzen da. Beraz, irakurmenean eta idazmenean, antzeko gazteek bezain ondo edo hobeto, adinarekin ikasi duen jendeak trebetasun batzuk garatzen ditugu, baina entzumenean eta mintzamenean, bapatekotasunez, ezin dugu gelditu audioa pertsonekin eta beste gauza batzuekin, maila kaskarragoa. Eta DDK sistemek egiten duena da egokitu, jende horrek eukiko ditu beste parametro batzuk, exigentzia maila txikiago izango da, ordu gehiago emango dituzte, baina euren erritmoan ikasiko dute. Eta hori da, beste egiten ari garen beste proiektuetarako
daukagun oinarria. Bai? Orduan, Aitorrekin, Euskal Gorrakekin jarri ginen harremanetan 2008an, justo gero pandemia tartean gertatu zen eta holan, baina lanean jarraitu genuen, pentsatzen genuelako irakurtzen dakiten pertsona gorrek, gaztelaniaz irakurtzen dakitenak, hortik eman dezaketela jauzia euskerara. Ingelesera eman lezakete, euskaraz baldin badakite, ingelesa euskaratik daukagulako, bai. Orduan, 2001ko urtarrian jatera genuen ekoizpenera, hainbat piloto egin genituen, ez genukan idearik ere pertsona gorrez, eta gainera pilotoan egon zen halako sesgo bat. Aitorrek, Ainoak eta parte hartu zutena zirelako erabat gorrak. Hasi ginenean zabaltzen, ikusi genuen, ikasle batzuk esaten, hombre, niri zeo-zer entzute ondo etorriko litzaidak. Eta azkenean, 3 parametro desberdin programatu genituen, programan egokitzeko gehi gero tutoretza bereziak eta guzti hori. Baina nolabait, eta arazoa da hemen, administrazioa dela desastre bat, lotxagarria da 2008 baten eukita aplikazio bat, baian baik 2008ko uztailera arte ez duela euro bakar bat ere jaso. Ez pertsona gorrek euskara ikasi dutenean, mitza egiten ez dutenean formula da bider 0, beraz ez dugu ezer jaso, ez da materialak, ez da ez ezer egiteko. Eta gainera ikaslek ez dute diru laguntza jaso. Ze orain ekainan ziurtatu digute datorren urterako, ja legea martxoan, ez da egin ez atera zan, baina izugarri astunak dira administrazioak, askotan ez da egin interes falta ere izote dagoen, porque gauza bat eginda dagoenean, ez dago eskubiderik ez laguntzea. Ikasleak ziurtagiriak lortzeko ere orain aldatu dute, hor IBAPen kontuan eta Europako kontuak gomen zuen zailtasun batzuk, baina lotxagarria da egia esan. Eta sakatu mesedez, amaitzeko desgaitasun intelektuala duten pertsonak. Abek deitu zigun irailean, Febas eta Elabek eskatzen zutela, logikoa denez, Euskal Gorrakek eskatzen zuen moduan, pertsona gorrok eskubidea auki behar dugu euskara ikasteko, kristolako diskriminazioa da, administrazio aldetik naiz eta lege asko aprobatu diren, eta hemen desgaitasun intelektuala duten pertsona, guk esan genien. Baldin eta gaitasuna badaukate, erderaz irakurri eta idazteko, naiz eta errestasunik ez euki, baina gaitasuna bai, posible ikusten dugu. Eta piloto abiatu genuen urtarrian, 33 pertsonak hartu dute parte, talde bereziekin, oso txikiak, 3-4 pertsona, batzuek banaka, bai? Eta plataforma moldatu barik. Moldatu ditugu tutoretzak, e-posten kontenidua eta alako gauzak. Baina plataforma ezin da moldatu bi egunetan. Hori da, aurkeztu duguna orain, martxoaren 31an pilotoaren erdien egin dugu zera bat, piloto amaitu zen joan den ostiralean, eta orain ari gara txostena prestatzen. Emaitzak ikasleen balorazioak oso ona dira, baina lantegi batokeko kide batek esaten zuen bezala, jende honek hain ezker honekua da, berez beti dira gauza guztiak oso onak. Badakigu, zuzendu behar direla enbat gauza, egin dugu planteamendu bat nola moldatu gure aplikazioa, argibide eta materialak irakurketa erraza moldatzea, arreta mantentzeko arazoak eskolak laburtu behar dira, ordubetekoa ez dute mantentzen, eta irakasle batek egin zuen dana eta tutoretza lana ere sinergia guztiak, informazio guztiak ukitzeko. Hasieroko ikastadoa lehen aipatu du Aitziberrek. Eske, ja 3-4 gauza ez dute jasotzen. Orduan, aplikazioa moldatuko dugu, eta joku eta ariketa guztiak aurkeztu beharren hasieran egingo dugu. Lehenengo 15 edo egunetan edo lehenengo hilabetean joku batzuk zentratzeko horietan eta ero joatea zabaltzen. Pertsona desgaitasun ez duen pertsona batek intelektuala posible du hori prozesatzea, baina pertsona hauek segun ze gaitasun duten. Lantegi batokako kide batek esaten zuen 120-arentzako bakarri balio du. Jode, hostia. Eta gurasoen balorazioa, guraso batzuk eta zera, izugarria da. Baukate tresna bat, euren seme-alabek euskara ikasteko. Eta gero, denbora luzeago eskaini behar dugu irakurri eta prozesatzeko, aldatu behar dugu joko eta ariketa guztietan parametruak, erantzun denborak, lexiko jokuetan aurkezteko ahatea. Ez
Ez daki zer, behar dute gelditu segundu gehiago eta guzti hori parametrizatzen saiotuko gara. Gero, ariketa batzuk idazlanak irotzeko testoa daukagu hain gara pedagogikoak, ze daude lower lights. Lehenengo esaten digu zer eskatzen zaion. Gero, eredu bat ematen digu ikusteko, gero lexiko eta esapideak erabiltzeko, guk bilatzen dugu aberastasuna ikustea eta gero berak egiten du transposizio bat eta idazten du. Hauegia, bigarren erlaitzean galduta daude. Orduan, guzti hori aldatu behar dugu eta azkenik ariketa batzu baztertu behar ditugu. Eta orduan, profil desberdinak sortzen saiatuko gara, ez daukagu ideiarik ere desgaitasun intelektuala duten pertsonei buruz, eurekin lanean ikasten ari gara, horregatik eskatu genuen FEBASen laguntza piloto egiteko. Euskal Gorrak egin bezala, euren laguntza barik ez genuk egingo, zegu didaktikaria gara, eskarmentu daukagu arlo batzutan, baina ez gara jangoikoak. Ulertzen da? Eta, emaiozu mesedez, jarri dizuet bibliografia, nahi baduzu sakondu zeo zertan, eta emaiozu beste bat, eta honen berri izan nahi baduzu, hor deko zuen nire posta, eta egun batean elkartu gintezke, eta elkarlanerako guztiz prest gaude fundazio bezala. Eta hori zen.